Euskarazko umorea taberna agertoki 2019ko irri zikloa gaur amaituko da Nafarroko Antzerki Eskolan. Bilboko tartean teatro eta alanbike konpainetako 3 antzeslek agurtuko dute udal zikloa, 8tik aintzinera. Femeninoan bultzatu programaren 2. edizioan Nafarroko enpresa EUNean emakumeen zuzendaritza karrera bultzatzeko programan. Udan aur ukraniarrak artatzeko Nafarroko familia biladabil Txernobil elkartea. Udala karrera egin dio Centennial High School orkestra bandari, Iruñara etorri baitala Pamplonesaren mendeurrenaren harira prestatutako IFOB nazioarteko banden jaialdia dela eta. Errigoraren kanpaina berria martxoaren 22 bitarte Nafarroko euskalgintza eta ekoizleak laguntzeko, tokiko produktua konsumitzeak dituen onurak azpimarratuko dituzte kanpaina berri honetan. Urrunetik produktu horiek ekartzeak inguru giroan eta sozioekonomikoki sortzen dituen arazoak azalaratuz. Hauek dira martxoaren 9ko titularrak. Gaur arratsaldean euskarazko umorea lantzen duen irriziklok azkenengo emanaldia edo saioa eskainiko du. Nafarroako Antzerki Eskolan izango da hitzordua. Bilboko tartean teatro eta alanbike konpainietako 3 antzeslek agurtuko dute udal zikloa arratsaldeko 8 aurrera. Gaur Iruñako udala gazte zein helduendako antolatu duen euskarazko umore zikloa itxiko da Nafarroko Antzerki Eskolan. Saio bikoitzaz itxi ere bi ikuskizun taularatuko baitira biak ala biak ostalaritza areto batean bizitako uneen ingurukoak. Alde batetik, Patxo Telleriak idatzi eta zuzendutako tabernarian. Instrukzioa botatzeko ondo bat kaina ikuskizuna Mikel Martinez aktore idazle eta Bilboko tartean teatro konpainiako kideak igoko du oholtza gainera. Eta geroago iritsiko da komunak, Irati Agirreazkoenaga eta Arantzazu Santz antzeslen eskutik eta Josu Florentinoren zuzendaritzapean guztiak alanbike konpainiako kideak. Saiorako sarrerak zikloko ikuskizun guztietarako bezala, lehiatilan eskuratu daiteke 3 euroan, ikuskizuna 8 hasiko da, eta halaxe buru emango zaio 2019ko irri zikloari. Orduan edizio hontan euskarazko antzerkiko udal zikloak 7 ekoizpen taularaturik izango lituzke, otsail eta martxo artean egin diren 5 saioetan, eta ohikoa denez, Nafarroko Antzerki Eskolarekin elkarlanean. Bakarrizketak, personai bitxien istorioak, benetako gertakarien parodiak, pasadizoak, benetako albisteak eta askotariko estualdiak. Horrelakoak izan dira agertokian aste hauetan zehar. Tabernaria 31 minutuko taberna bakarrizketa da. Establezimentuko jabeak ohiko bezeroi kaina bat nola zerbitzatu behar den azaltzen erabaki du, baina asko zarago joango da eta bakarrizketa horretan tabernariak bere beldurrak eta nahiak aditzera emango ditu. Gizarte eztabaidarako gai jakingarriak ere mahaigaineratuz. Antzeslea Mikel Martinez izango da, idazlea. 80ko hamarkadan sortutako Bilboko Maskarada konpainaren sortzailea eta telebistako aktorea. Martinez eta Telleria elkarrekin aritu ziren Maskaradan euskarazko obrak profesionalki taularatu zituen lehen konpainian. Ondoren, ez dok 3 bikotea teatroa sortu zuten biek eta bikote artistiko gisa sendotu. Horrez gain, Patxo Telleriak antzerkiko Max saria jaso zuen 2004an gidoigile gisa. Bigarren proposamena 20 minutu ingurukoa izango da. Establezimendu batean beste toki batean gertatzen den istorio bat. Jatetxe bateko komunean alegia. Bi neska, Nekane eta Miren, elkarrekin sartzen dira komunara. Horrek badu zerbait ez ohikotik, bat-batean egin dute topo eta ez dira adiskideak, naiz eta elkar ezagutzen duten. Eskola berean ikasi zuten eta. Idoia Barrondok idatzi du antzeslana eta Bilboko 6. pabiloiko antzerki arinaren 5. edizioko epaimahaiak aipamen berezia eman zion. Agirreazkoenaga eta Santz antzeslea Bilboko alanbikeren ari dira gaur egun. Lehen antzerki aktorea da, kazetaria eta Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea.
Irrati zein telebistatan lan egin du eta kazetaritzari buruzko zenbait liburu eta artikulu idatzi ditu. Bigarrena arte eszenikoetan diplomatura da eta estatuko zein nazioarteko zenbat workshop eta prestatua da. Horrez gain, 2011ko Zinegoak zinema jaialdian saridun izandako Estereotipos film laburreko zuzendarikidea da. Hurbiltasun horretan edo aitzaki horrekin kaina bat botatzeko instrukzioak aitzaki bada, aipatzen da aitzaki bada, oso denbora laburrean, ordu erditxo irauten du, ikusten da personaje bat. Personaje bat haien frustrazioarekin, arazo personalekin, ezaugarri personalekin denok eduki ditugunak eta horrela, baina gero ezaugarri sozialekin ere bai, hau da, lanean eta zer gertatzen zaion horre, eta hiriari buruz eta turismoari buruz ere hitz egiten da, eta horrela. Orduan, personaje bat aurkezten da, guk personaje horrekin gauza batzutan identifikatu algara, gauza batzuk gertatzen zaizkio interesanteak, eta komponente sozial bat handi samarra badauka. Orduan, ordu erdi batean edo, hainbeste gauzetaz hitz egiten da, tono serio barregarri batean. Bai, hori kontenido aldetik, eta forma aldetik ere oso kuriosoa da. Txapo, Patxo Telleriari, ez delako bakarrik, gauza pila bat sartu duela ordu erditxo horretan, gauza interesgarri pila bat. Forma aldetik ere oso forma berezi batez edo egin duela. Hau da, berak esaten du eta abisatzen dugu egin baino lehenago, hau antzerki kontemporaneo, antzerki modernoa dela, IKEA antzerkia dela. Hau da, guk zatiak ematen ditugu eta jendeak osotasuna edo osatu egin behar du antzeslana, ez? Eta ze jarrera, zoragarria. Bueno, bai, oso ona. Benetan, testua oso ona da, kontenido eta forma aldetik, nik egiten dut aldudan moduan, ez zait tokatzen nire esatea ja zelan edo egiten duan eta horrela, baina hurbiltasun horrekin jendeak aluzinatzen du. Bueno, oparia edo kondena ez dakit, bitako bat edo biak batera, ze bueno, hau beti lana da, baina gure lana da, eta orduan bai, alde batean nik dut opari badala, ez? Baina, biontzako, niretzako ere, testu bat idaztea eta taularatzea, beti da, gratifikantea, ez? Baina hemen, lortzen da, hurbiltasun bat, jendea oso errez harrapatzen duzu esaten duzunarekin, oso errez sinestu egiten du eta horrela, eta bai lortzen duzula, bai, nervioso apur bat jartzen duzu publikoa, oso hurbilik eta ezazu, zer egingo dian. Gero jendea lasaitu egiten da, ikusten du zer doan kontua eta lasaitzen da, bai, badirudi ez diratela ezer egingo. Baina nervio puntu hori ere polita da. Hor jendea tensioi txiki hori polita da. Bueno, ikusleak normalea horrelako istorio batean eskertzen du istorio interesgarria izatea, interesatua egotea istorioan, eta neurri batean ere jokua ez bakarrik edukiarekin divertitzea eta pentsatzea baizik eta kasu honetan formarekin ere jolastean ikuste dut hori publikoarentzat gozagarria dela, ez? Bai, formato txikiko gauza hauek mugitzea egia batzutan zailagoa da handiak baino. Zirkuito ezberdina delako, lokala ezberdinak agian ez dugu oso ondo ezagutzen. Egia esan oso lanpetuta gaudela ere, beste gauza batzuk zirkuitatzen, eta baina, kostatzen zaigu apur bat, saiatuko gara. Eta gero gainera, hau izan da opari bat ere, Patxori erdi eskatu nion edo Patxok eskatu gabe eman zidana,
hortik kiston zirkuitoaz badut egiten, Kafe Hor Bilbao parkatu propagandagatik hor egin nahi dut. Eta egingo dut saldu danean, batez negu aldean, jende gutxiago eta horrela, egingo ditut ostiraletan, ez dakit, edo venga, zapa, eta nahi duena joan dadila eta horrela. Ditzen zait, polita, barregarria ere ni neuk egitea. Orduan, hor Bilbon ikusteko aukera egongo da, eta hortik Euskal Herrian zehar nahi duzuen tokian. Iruñeak Centennial High School Wine Orkestra banda hartu du. La Pamplonesaren mendeurrena dela eta prestatutako IFOP nazioarteko jaialdiaren harira etorri da banda hau. Udaletxe plazan emanaldia eskaini du eta kontzertua gauzatuko du Pablo Sarasate Kontserbatorioan. Joseba Siron Iruñako alkateak eta udal batzako beste kide batzuk Centennial High School Orkestra bandari egindako harreran parte hartu dute. Horixe da Iruñara iritsi den nazioarteko lehen banda. Lan Pamplonesa udal musika bandaren mendeurrena ospatzeko ekainerako antolatutako International Banden jaialdia dela eta. Taldeko 50 kidek eta zuzendaritako batek, ez ezik harreran parte hartu dute baitere Jose Andrés Palacios, La Pamplonesako lehendakari eta jaialdiaren koordinatzaileak. Taldea Minnesotako Zirke Pins hirikoa da eta harrera aretoan egindako ekitaldiaren ondotik kontzertu txikia eman du udaletxe plazan, 2 pieza jo dutelarik. Ekainaren 12tik 16ra jaialdia dela eta musikaz beteriko 5 egun izango dira artista profesional zein semiprofesionalen eta nazioarteko estatuko zein tokiko musika banden eskutik. Bandak izango dira nagusi kontzertuetan, desfiletan, hitzaldietan, eskola magistraletan, lantegietan eta erakustazokan. Topaketa horrek gogora ekarri nahi du, modu zabalagoan 1918ko San Ferminen karietara Iruñeko udalak lagundu zuen musika banden jaialdia. Orduko ekitaldi horrek Nafarroa eta Eusko Alderdi Erkidegoko 12 bat musika banda ekarri zituen eta nolabaiteko sorburu izan zen. Gaur egun, La Pamplonesa udal musika banda izenez ezagutzen den talderako hurrengo urtean eratu baitzen. Centennial High School Orkestra kontzertua emango du arratsaldean Pablo Sarasate Musika Kontserbatorio Profesionaleko bandarekin batera. Amerikako banda Centennial High School Institutuko musika hezkuntzako programaren ekimenetako bat da. Izan ere, ikastetxe horrek beren ikasle prestakuntza artistikoaren balioan sinesten du. Musika taldeen aldeko apustuari esker lortu du 1991 geroztik kontzertu birak egitea ikaslekin Europako 10 herrialdeko baino gehiagoko auditorioetan. Femeninoan bultzatu deritzon programaren 2. edizioa martxan. Nafar Lantzaren Nafarroko Enplegu Zerbitzuak Eskubide Sozialetako Departamentoaren mendeko erakundeak eta Nafarroko Industria Elkarteak femeninoan bultzatu programaren 2. edizioa atera dute. Hau da, haien erakundetan goratu berri diren edo goratuko diren emakumei eta Nafarroan erantzukizun postutan emakume profesionalen aldeko apustu egin nahi duten enpresei zuzendua. Izen emateko epea astelehenean martxoaren 11an zabaldu zen eta martxoaren 22an bukatuko da. Programaren bitartez, Nafarroko Enplegu Zerbitzuak eta Nafarroko Industria Elkartearen asmoa da Nafarroko enpresetan erantzukizun postutan emakume gehiagok parte hartzea, eta emakumeak eta gizarteak oro har dibertsitate handiagoa izatea erakundetan erabaki estrategikoak hartzerakoan. Horretarako ikastaroan parte hartzailei erakutsiko zaie haien erakundea eta lan taldeak arrakasterekin zuzentzea. Iaz bezala, edizio hau Nafarroko Industria Elkartearen egoitzan egingo da eta 8 saio burutuko dira martxoaren 26tik maiatzaren 16ra bitartean. Martxoaren 26an, apirilaren 2an eta 16an eta maiatzaren 7an parte hartzaileek eta irakaslek gaitasun profesionalen eta lidergo femeninoaren trebakuntza jorratuko dute. Apirilaren 4an eta 11an taldeko entrenamentu eta laguntza eskainiko zaie bertaratuei, haien ekintza planetan proposaturiko erronkei aurre egiteko. Horrez gain, maiatzaren 16an ostegunean gosari networkinga egingo dute, enpresaren barnean karrera profesionalak aurkezten dien erronkaz eta proiektuaren barruko esperientziaz hitz egiteko. Jarduera horretara gonbidatuko dira baitere proiektuan parte hartzen dutenen enpresak eta lehen edizioan izandako emakumeak.
2018an ez bezala aurten ikastaroan garrantzia emango zaie parte hartzaileen, irakasleen eta irakasledo coach nagusiaren iritziei. Berrikuntza moduan topaketa informala eta hausnartzekoa egingo da parte hartzaileen artean, Open Space, eta LinkedIn taldea sortuko duten lehen ediziokoekin bi taldeak integratzearen eta parte hartzaile guztiei batasuna ematxearren proiektuaren edapenak guztion artean batu dezan. Programaren bukaeran parte hartzaileek ikastaroari buruzko txosten exekutiboa edatuko dute eta haien ibilbide profesionalaren berri emango die bigarren batxilergoko ikaslei. Gazte horiek etorkizunean zuzendaritza karguetara iristeko aukera izan dezaten. Informazio gehiago lortzeko eta izen emateko sartu formacion.ain.es orrialdean, halaber harremanetan jar daiteke, nieren prestakuntza eta garapen arloarekin 638-162-30 telefonora deituta edo epardo@ain.es helbidera emaila bidalita. Femeninoan bultzatu programaren lehen edizioa 2018ko azaroaren 6tik abenduaren 11 bitarte egin zen eta balantzia oso gogo betekoa izan zen, bertaratutakoen eta erakunde sustatzaileen arabera. Txernobil elkartea udan zehar haur ukrainiarrak hartzeko familia nafarren bila dabil. Nafarroko familiak bilatzen ditu Txernobil elkarteak uda honetan Ukrainiako haurrak hartatzeko. Orain arte Eusko Autonomia Erkidegoan lan egiten du elkarteak, baina aintzineko urtetan Nafarroko zenbait familien interesa ikusita bertan ere aritzeko erabakia hartu dute. 33 urte pasa dira Txernobilgo hondamendi nuklearretik eta oraindik ere zonaldeak ordaintzen du gertatutakoa. Lurraldea giro kutsatua bertan bizi direnek urtero 40 egunez atera behar dira kanpora osasuntsu mantentzeko. Ostegunean Iruñan informazio bilera egingo dute interesa izan dezaketen familiekin solasteko, zalantzak argitzeko eta elkartea Nafarroan martxan jartzeko. Iaz 182 aurre etorri ziren Euskal Herrira Ukrainiatik, 6 eta 14 urte bitartekoak dira, 2 hilabetez bertako familiekin egonda, beren etxeetara itzultzen direnak. Txernobil elkarteak dei egiten dien Nafarroko familiei harrera lan hontan parte hartzeko. Informazio bilera ostegunean arratsaldeko 5:00 Eslaba kaleko Lunera aretoan egingo da. Nafarroako euskalgintza eta ekoizleak laguntzeko herrigoraren kanpaina berria abian da martxoaren 22 arte. Tokiko produktuak bertakoak kontsumitzeak dituen onurak alde batetik eta urrunetik ekartzearen ondorio kaltegarriak bai inguru giroan eta baita sozioekonomikoki ere bestetik nabarmendu da. 2013ko udazkenean egin zuen herrigorak bere lehen kanpaina Nafarro hegoaldeko uzta euskarari puzka lelopean. Nafarroa hegoaldeko produktuez osatutako ia 9.000 kutxa banatu zituzten Euskal Herriaren luze zabalean eta 112.000 euro bideratu zituzten bertako euskalgintza auspotzera. Lehen kanpainak lortutako harrera onaren ondotik urte berriarekin udazkeneko saskia osatu zuten produktu horiek eguneroko konsumo ohituretara ekartzeko beste bide bat zabaltzea erabaki zuten herrigorako lagunek. Hala denetik zekarten saskien ordez produktu bakunak kantitate handietan eskainiz urte guztirako despensa betetzeko proposamena egin zen Nafar hegoaldeko uzta eskutik eskura deitu zuten bigarren kanpainan. Apirilean oliba olio virginia extra eskatzeko tartea zabaldu zuten 5 litroko bidoietan. Ekainan hildo beretik konserba sortak eskaini zituzten. Auzolanari esker olioa zein konserbak errotan bertan edo konserba etxean duten prezio berean eskaini ziren. Zalantza guztiak usatuz oso harrena ona izan zuen proposamenak 30 herri ingurutan egin zuten kanpaina lehen urte hartan eta 30.000 litro olio eta 50.000 ontzi konserba heldu ziren, 1.500 bat sukaldetara. Hurrengo 4 urtetan kanpainak izan duen hazkundea ikaragarria izan da. 5 urtetan 240.000 litro olio eta 700 ontzi konserba baino gehiago banatu dira eta 2018ko kanpainan 6.500 etxetan egin zuten eskaera. Eskaeraren hazkundeak eta eskaintza ekologikoaren aldeko autuak ekoizpenaren eremuan ere pausotxoak emateko aukera zabaldu zitzaien. Zubi berriak egin dituzte ekologikoan ari diren nekazari eta elaboratzaileen artean eta lehen produktu ekologikoekin lan egiten ez zuten konserbagileak langintza honetan hasi dira.
Zubi berriak eraiki dituzte eta berean sektoreko instituzioekin, Nafarroko nekazaritza produkzio ekologikoaren kontseilua, Intiarekin nekazal elika industriaz arduratzen den Nafarroko landa garapenerako sailaren menpeko enpresa publikoa edo Nafarroko Enerekin elkarlanean aritu dira. Zenbakietatik harago, 5. urteurreneko edizioan eskutik eskura kanpainaren oinarrian dauden balioei buruz hitz egin nahi dute. 5 urte daramatzagu urruneko produktuak gure sukaldetara ekarri eta bertako produktuak urruneko sukaldetara eraman ordez. Tokiko produktuak gurean merkaturatzen. Izan ere, zertarako ekarriko ditugu zainzuriak antipodetatik hemen bertan primerakoak baditugu. Edo zertarako joango gara inora gure produktuak saltzera hemen bertan haien gozez dagoen milaka konsumitzailea arduratsu badugu. Galdetzen dute. Kanpaina berria dagoeneko martxan dago, martxoaren 22 arte egin daiteke eskaerak mibodutan online errigora.eus webgunean, ala tokian toki banatuko diren esku horriak betez. Gutxienez 70 bat herritan egingo da kanpaina eta herri askotan produktua jasotzeko gune bat baino gehiago izango dira. Eskaera egitean gune horietako bat aukeratu beharko da eta apirilean olioaren bila eta maiatzan konserben bila pasa beharko da. Eskaintzak azken urtetako hildoari jarraituko du, baina urtengoan 2 berritasun nagusi izango ditu kanpaina honek, arroza eta kamisetak. Kamisetak olioarekin batera banatuko dira, marka ikustarazteko zein komunitate indartzeko asmoz. 5 euroan eskainiko dira. Arroza, ostera konserbekin banatuko da, baina online bakarrik eskatu ahal izango da, estok mugatua baita. Urrutikoa ala bertakoa. Espekulazioa ala auzolana. Morrontza ala burujabetza. Bakartzea ala komunitatea. Mustroari jaten ematea ala maite duguna elikatzea. Egin aukera. Eguzkitsu goi-lainoek batzuk agertu arren, hego-haizea ibiliko da eta temperatura maksimoak nabarmen igoko dira. Arratsaldean haizea iparraldera aldatuko da, hortik aurrera lainoak ugarituz joango dira eta temperatura zeozer jaitsiko da. Asteazkenean goizaldean ateri egongo da orokorrean eta ostarteak zabalduko dira. Gainerako ordutan zerua oso lainotsu mantenduko da eta zaparrada batzuk botako ditu. Ipar-mendebaldeko haizea bizi xamar ibiliko da eta temperatura maksimoak asko jaitsiko dira. Euskarazko umorea taberna agertoki 2019ko irri zikloa gaur amaituko da Nafarroko Antzerki Eskolan. Bilboko tartean teatro eta alanbike konpainetako 3 antzeslek agurtuko dute udal zikloa, 8tik aintzinera. Femeninoan bultzatu programaren 2. edizioan Nafarroko enpresa EUNean emakumeen zuzendaritza karrera bultzatzeko programan. Udan aur ukraniarrak hartatzeko Nafarroko familia biladabil Txernobil elkartea. Udala karrera egin dio Centennial High School orkestra bandari, Iruñara etorri baitala Pamplonesaren mendeurrenaren harira prestatutako IFOB nazioarteko banden jaialdia dela eta. Errigoraren kanpaina berria martxoaren 22 bitarte Nafarroko euskalgintza eta ekoizleak laguntzeko, tokiko produktua konsumitzeak dituen onurak azpimarratuko dituzte kanpaina berri honetan. Urrunetik produktu horiek ekartzeak inguru giroan eta sozioekonomikoki sortzen dituen arazoak azalaratuz.